Gaurko bigarrengo platera. Nola da, gaurko bigarrengo platera? Usakume ingo dugu, bularrak ingo duguan parrillan, eta bestea hemen saltxan, estofado ingo dugu. Osagaiak esango dizkizuet. Zagarra, intxaurrak, zalda, piper berdia, azenaiua, tipula gorria, piper txorizeroa, usakumea, mazpaxak, azukria, ardo beltza, eta Gran Manier ezaguna den likorea. Prest! Ba, venga, orain bai. Lehengo estofatzeko ipingo dugu tipula. Estofatzeko goxua gelditzen da tipula gorria hau, Bai. Bai. Nik oso gustokoa dut. Badoa. Marrura. Tipula portxuet. Olioa. Goxo, erregozi hemen, lasai. Hirugarren eguna ja, Hirugarren eguna, mira. Bai, gustora elkarrekin milanean, gustora, ezta? Bai. Linta biziko eguna izaten da bizkat urduritasuna, Claro. elkarren ezagutzen, da horrela. Bizarte veranoa, eta orain ja. Etxien bezala. Bai. Ba, etxien bezala esan dutenez, salduzazu zeure etxia. Zuria, azahor zuria. Zer esangot, Sei urte daramatza. 6 urte, jaten da oso ondo, Leuko oso polita, Zuria. Zuria, Izenak Bilbon, adierazten duen bezala. Bai, hori da. erdian. Ematen duzu karta, eguneko menua. Bai, hori da. Menu bereziak, hori da. Bai, menu berezia, egunean. Ba, merkea gainera, 24 eurokaz gauza gozoa jaten dozuz, eta... Bai, eta leku oso berezia da. Lekua berezia, bai, jaten dozu mantel on bategaz, jesarleku ona, zerbitzu ona, azkenean, menua mou honian. Bai, azkenean oso merkea azkenean. Bueno, bitartean, joango gara, usakumeagaz. Hori da. Tarako txagu. Ze kapazidade du? Ba, emon dugu han boda bat, ize 200 pertsona egon diez boda. Ize 200 pertsona? Ize bai. Hola ikusi ez du ematen nahi naundia danikan, Bai, eta gainera, mai bere bilakaz, Bai, ematen dugu bodak, geratzen diez boda oso politak. Bueno, etorten bada boda bat, esango txut, 50 pertsona, bai ez, sarratzen dugu, behentzako bakarrikan. Bai, behentzako bakarrik. Beira ze ondo. Bai, ez da leku tipikoa bodak ematekoa, baina azkenean ematen dugunak geratzen die oso ondo. Oso ondo. Bai, hasiera batean lekuz ezaten zua, hemen ezkontzak igual behar bada ez, baina gero ikusita montaia, hor sartzen zehala komedore jantoki horretan. Bai, eta geratzen die oso ondo, Gero, oraingo esplikatzen egia jantokia nola den, baina hemen aukera daukazue, gure aldamenian jartzen dituen argazki hauetan ikusteko, zeleku benetan fina dan, eta berezitasun badu baita ere bi solairutan dagoela banatuta, ezta? Bai, urtero igual ematen dugu 20 boda edo, ez gehiago bai ondo. Eta jentea geratzen da oso gustora. Azkenean da leku berezia. Ardau beltza. Txiko dugu apurtxu bet. Bai. Xera torlaxe. Murrizten. Bitu botako txate bai, hau, barrure. Zaporea emateko. Bai. Badako ukaldoa, bai, bueno. Bale, hori da. Eta... bai. Hori da. Eta salda hau egiten nahi dan bitartean, daukagu aukera gure kanpora joteko, parrillatxoa, ezta? Perfecto, bitu. Lelau, hau estofatzeko, botako txat, barrune. Hortzen barrura. Eta gutxika, joango da egiten. Tapatzia nahi? Ez, hola nitxin. Badako kaldoa. Hori da. Eta joango gara kanpora? Bai, kanpora joteko sartuko dugu olioa eta gatza, o nola? Hartuko dugu olioa bakarrikan? Eta gatza purtsu. Gatza, pixka. Eta
eta bagoaz, ez da? Eta bagoaz, ez dago ezer gehiago falta, balingo gera. Bixi, jungo gora, bizka fresko doa. Bai, bere. Bai. Mentxen dauko prest. Vale. Hau txeko hemen. Bai. Hau hemen. Bai, horrez pehatzeko pixka bota diozu. Bai. Hori da. Ba, gizuen nun gauden, gu hemen Donostian Miramon gaina. Bai, Miramon, bai. Galdera askoek egiten dugun, galdera da, leku polito hori, zukalde eta etxe hori Benetan, nun dago? Ba, hemen gaude, ba, gizuen, Miramonen gainean urre ditugu, leku oso ezagunak dianak, bai ospitalak eta poliklinika hor txen atzealdian, EITB-a irio baino lehenotio, zelai baten gainean gaude kokatuta. Mintzen. Aizia pasatzen zau hemen gainetikan, aizia pinpina gaurko honetan, ez da? Benetan, sukalde polita gainera, Bai. Lantzeko gustora. Bai. Eta hau egin behar da gutxi, Gutxi geratzen da. Zuk ere, sukaldia zer dezu barrualdean bizti gabeko sukaldia, ez da? Biztarik ez dako. Ez dako. Dako gu, benetan sukalde handia, osa lujo bat. Bai. Bilbon egoteko normalean izaten die sukalde oso txikiak, bai gurea, eske da sukalde zoragarria. Zoragarria. Bai. Hori lan egiteko egunero hainbeste ordu pasatzeko bertan oso garrantzitsua, ez da? Claro. Eta bitu, hainbeste ordu egoten gara, botako bai gorantxiak lantaldeari. Azkenean da familia. Azkenean da familia bat. Hori da. Alkarrekin hainbeste ordu egunean zehar, eta momentu tensuak, onak. Claro. Azkenean, bakoitza dako bere gauza, bai inbida talde bat, gaineran dakogu talde polit bat. Bai. Bitu, eta furtxo beste aldetik. Beta, eta joango gara? Bai, mentxen, ondo, mentxen ipini, eta barura. Bagoaz. Beira zitxura ona. Hau badoa be bai. Hori badoa. Vale. Zagarra sartuko barrure. Bai, baina esplikatu zagarra hauek, zukinda ekarrituzu, baina... Bai. Bueno, hau oso erresa, Andrea jakin nahi izaten duen. Oso erresa. Bitu, hau alda egin mikroondasan. Zuritu eta... Zuritu, gajoak atara, mantekila purtsu bet, azukra gotatxu bet, mikroan egiten dutuna papel film bategaz. Hor erregozi bezala egiten da, bai. Eta minutu bat, eta holan geratzen da. Eta zagarra inda. Inda, bitu. Afarietako postre bat eginda, minutu baten. Zeusin gozua, ez da? Bai, ja pasata dau, barazkia, eta dana, eta bitu zelako saltza geratu da, kolore polita, bebai. Eta bitu, hau jarraituko dugu, hemen egiten, estofatzen. Bai, kasu honetan badakizue, denbora asko damak izaltza honek, eta ikusi duzue hau nola dan, eta gero... Eta zelan geratu hunde, amaituta. Bitartean, bitu. Honek, maspasak, ipingo dut hemen hidrataten apurtxu bet. Botako txat bai apurtxu beture. Botaten txat naranjako zukoa. Bai, gramanier gorrilla alaxen da bai. Eta hemen itxiku. Eta bitartean, honi ingo txagu karamelo txubet. Azukar gutxi gagaz. Eta koloriena. Bueno, ni bitartian esan telefonoz ere QR bitartez errezetak ikusten diala, Eguneroko etxeko Andriak tramankulo hauek zituela gustoko, baina beste generazio bat gure gazte jendiak erabiltzen ditu telefonuak. QR holaxien ipini eta hartentzen dira errezetak. Hori da, beste era bat guri ikusteko. Zenbat era dauden guri ikusteko. Baina zuek guri zuzenean ikusi esko, guk hemen jarrituko dugu. Vale, eta gundo dugu apurtxu bebe bai pikeu. Bai, txaurrak. Txaurrak.
Seguro da gente piloa gure ikusten, ez da? Momentu honetan, Bilbo guztia. Claro, Berme osoa, Zornotza be bai. Zornotza ere bai, Zornotzan bizitzea. Bai. Bermeotarrak ere bai. Claro. Ondo. Nire emazteari esan... Zena du, Eider dako. Eider. Eta esan txat. Oie, bagoaz Bermeora bizitzen? Eta esan doz, bai. Eta aste batean, etxea erosita ja Zornotzan. Bai, segiduen. Ez zuen nahi jun. Berez nungoa da? Zornotzarra. Zornotzarra. Bai, esan dozten, bai, bagoaz. Bagoaz eta... Hau, bai, pikeko. Bilboko artista honekin. Bai. Nek izan behar diez zurgabekoak. Tako txagu. Bai. Iarakada bat. Hemen gauza bat bakarri nahi esplikatu. Hola, eizeko saltza egiteko garaian bi aukera daude. Ikusi zuen momentu honetan, bota diola txorian, ezurrak barrura, hola, dauden bezala, ez? Baina beste saltza bat aukera da, ez? Bai, normalean guk egiten dugu, honek arkasak, egiten dugu brasan. Bai. Kolore hartzen du brasan, eta honegaz egiten dugu kaldo bat. Bai. Eta barazkia beste alde batetik itzen dugu potxa, eta gero kaldo hori bota. Bai, eta gero alkarrekin egozi lasai orduetan, hori da bai. Eta brazano parrian ez barin bada aukera, labian ere bai, oilasko bat izango baliz bezala, zartu, ondo gorritu, eta gero saltza botatzen denean ematen dio, soltatzen du nian horko salda horrekin horrela, eizako saltza berezi, ikutu berezi horrekin, ezta? Bai. Hori da, eta ja aldogu enplatau dana. Enplatau, ba hemen. Horbilduko dugu dana. Bai. Hau ametik. Eta bagoaz. Hau da, perejil olioa. Bai. Olioa eta perejila ipinu eta hori da, bai. Orain, zagarra, karamelizatuta pixka bat. Horrez ikusi duzu ezerrixia dan, minutu bat bakarrikan ezan du mikrondazen egiteko. Minutu batian, behira, hau, eta gehor kolore pixkat eman, eta bularrak. Utxe eginda. Hori da. Honek. Beitu hau da, bere solomilloa. Beira, txiki hori ez da? Bai. Ze txura. Bai, orain. Eta gutxin da, gustatzen zaten bezala. Bai. Izterrak. Bai. Hau, bai. Fruitu lehorrakin egindako toke bat. Bai. Titipingo txagu, bai. Kreskraz, tekstura desberdinean. Saltza portxu bet. Eta bularrak horrela garbi, ez da? Abek, hola xin garbi. Bai, garbi. Nahi izan ezke igual saltza gehiola aparte atako ginu nola, katilu txiki batian, nola, baina hau aurkezteko orduan hobeto nire ala gustatzen zat, ez? Buelta eta garbi. Erromeruan, ze plater polita. Eta badako gu beste plater bat. Bilbotara deu fenomeno bat, Itu txori batekin zer egin duen. Bai. Kriston platera. Eta orain tastatu baino lehen, beti bezala gure xefaren azken ukitua. Kupula, piper berdea, zenarioa, ardo beltza eta saldarekin saltza egin. Usakumearen izterrak saltzan sartu. Usakumearen bularrak parrilan gorritu. Intxaurrak eta mazpazak laranja likoretan gozatu. Zagarrak azukrearekin urreztaratu. Perexilaren olioaz eta erromeroarekin apaindu. Tatzeko momentua. Ez da gindun digan hazi, izterretikan o bularretikan. Ezeko nahi zemendikan.
Ni gustora, gutxin da, baina... Naranja likoriak ematen dio, bere gustua. Eta orain, iztorra. Estofatua. Hori da. Sakumea hojan ondoren, berak ez du egan gehiago egingo, baina behar badanik egetan ertengo nahi zen mendikan. Nik eizaren gustora jaten dut. Eta oso pozik.